Aurtengo urtea, 2022 ere, ez da urte erraza izango. Urtarrilaren lehen 15 aldia oraindik pasatu ez, eta dagoeneko lehenengo erailketa matxistaren berri izan dugu. Tuteran gertatu da. Sara Jeregi zuen izena, eta kortezekoa zen. Garbi dago, emakumeen aurkako indarkeriak ez duela etenik. Feministok behin eta berriro esango dugu estrukturala den arazo baten aurrean gaudela. Gizarte osoaren arazoa den hau emakumeon gorputzetan gorpuzten da. Nazkatuta gaude behin eta berriro berdina oihukatzeaz, baina ez gara izinduko. Berriz ere, baliabideak eskatuko ditugu instituzio publikoetan, erakaldaketa soziala lortu nahi badugu. Alderdi ezberdinetatik lan egin behar dugu denok batera. Gizarteak aldaketa bakar beharra dauka, eta jarrera matxistak eta sexistak behingoz amaitu behar dira. Lehenengo eta behin, osasungintza, hezkuntza eta justizia publiko eta unibertsal bat behar dugu. Izan ere, babestu behar gaituztenen joko arauak berriro porrot egin du. Zerbitzu publiko osasuntsuak eta biolentziarik gabeko espazio seguruak behar ditugu. Pairatzen dugun biolentziak erreproduzitzen jarrai ez dezan. Gizarte sozial moduan gure espazioetan eraldaketa bultzatu behar dugu. Erasoak salatu behar ditugu. Espazioak seguruk bermatu behar ditugu. Ekimen desberdinak bultzatu behar ditugu. Guzti honetarako indarrak batu eta eraldaketa bultzatu behar dugu. Denon artean lortuko dugu. Borroka hau geldiezina da eta feministok beti izango dugu indarra eta ausardia aurrera egiteko, izan direnengatik eta izango direnengatik. Feministok gizarte hobeago batean sinisten dugulako, arrazakeria, violentzia eta gorrotori gabekoa. Denok bizitza duin bat nahi dugulako eta horretarako eskubidea aldarrikatzen dugulako. Gora borroka feminista! Gora! Thank you.